Utxa musika taldeko Maria eta Erizek umeengan gazte-gaztetatik musikatzaletasunoa pizteko ekimen polit bat martxan jarri dute. Kontzertu didaktikoak. Gaztetxoak musikari bihurtuko dira une batez. Zuek prestaudeten musikaren hizkuntzarekin gozatzeko, baireki ondo belarriak eta hasi erritmoa ematen. Maria Eriz, denok aldara magu musikari bat gure barruan ezkutaturik? Bai, noski, baina topatu behar da. Hor dago gakoa, hor dago zaitasuna. Topatu behar. Kontzertu didaktikoak horretarako dira, hori da zuen helburua? Bueno, helburua bai. Helburua da hori, gero umeek ere zuzeneko musika entzutea ere, sormena bultzatzea, bueno, helburu asko daude, baina batez ere ondo pasatzea eta disfrutatzea eta musikaz gozatzea, hori da gure helburu printzipala kontzertu didaktikoetan. Eriz, zer egiten duzue kontzertu hauetan? Ba, danetarik, lehenik eta behin, kantak jo, egin bat, umeak, hori, parte hartu ditzaten, ba, egiten ditugu aktivitate batzu. Dantzan jartzen ditugu, gero txaloak emoten, gero grabatzen ditugu, eta gero berrio botatzen dugu beraiek grabatutakoa, eta hola nintzuten dira. Kontzertu didaktikoan parte hartzen dute, baina instrumenturik jotzeko aukera dute? Bai, bueno, beraien gorputza instrumentu bat da, hori ja kontutan hartuz, bai, baina gero instrumentu, perkusiozko instrumentu batzuk ekartzen ditugu, bueno, pizkat azaltzen dugu zer den, zein den bere izena, eta gero beraiei eskaintzen diegu, ba, beraiek jotzeko edo behintzat esku artean izateko. Teknologia berriak aipatu dituzu, zuek behintzat erabiltzen dituzu, eh? Ezinbestekoa da gaur egun musika egiteko? Kontua da bari guk, naiz eta musika akustikoa edo naiz eta musika nahiko xumea edo mila egin, ba, teknologi berriak bertan daude eta guk erabiltzea, ba, baina besterik gabe ez da izango, lana erreztuko dizuelakoan edo izango da, ez? Batzutan zailtu, baina. Batzutan zailtasuna jartzen ditu kontzertuan edo, baina lagungarriak badira, ondo erabiltzen badira. Gaur izan alda musika egin duzun lehenengo aldia. Bai, zeren ni oraindik ez naiz egon horrako kontzertuetan. Ba, bai, egia esateko bai. Ba, ez, ja, ajun naiz kontzertu batzuetara, baina hemen lagunekin eta besten, ba, bai. Ez, txikiten etxean banaukan bateria bat eta joten nuen, baina ikastolarekin, bai, lehenengo aldi izan da. Bai, modu honetakoa bai. Ze modutako egin duzu, bai, instrumenturik edo jotzen duzu? Bai, gitarra jotzen dut. Eta, zuk bateria jotzen zenuela grabatu izan duzu inoiz kanturik? Ez dakit, baina argazki batzuk bat ditut. Zerbait bada behintzat, ez da? Balduzu gustoko kanturik? Bai. Baina ez da oso ezaguna hemen, da inglese. Ba, eski ez daukat pilo bat abeste gustatzen zaizkit, eta ba, taldeak batzuk ingelesez, besteak euskeraz, besteak gazteleraz, ez dakit. Ba, bai, niri gustatu zait Esne Beltzarena eta Ilargiarena gustatzen zait pilo bat. Esne Beltzarena, gogoak. Gogoak. Ba, hemen entzun detena usteet Ilargia, baina ez nago guzti seguru. Eta gero beste kantetan ez dakit, denak. Ba, ez dakit asko ditu, baina adibidez gustatzen zaizaren azarelako, suganekoa. Ze iruditzen zaizu horrelako teknologia berriak erabiltzea kantu bat eta musika egiteko orokorrean? Ba, oso ondo iruditzen zaiz. Agian horrek errazten du dena? Ba, egia esateko nire ustez bai. Zer sentitu duzu, zer pentsatu duzu guztion artean grabatu duzuen kantua entzun duzunean? Ba, oso ibertigarria eta oso arraroa, oso zaila da hori egitea denen artean. Ba, oso ondo sentitu naiz eta ba, lagunekin ondo pasatzen, dantzatzen eta besten, ba, ondo sentitu geha guztiak. Ba, iruditu zait impresionantea horren errex egitea kanta bat.